Afrikako erregea, lehenengo zena, tribuen aurkezpena. Orain dela, urte askoaz, Afrikako herri bateaz, egundoko borroka gertatu. Gerra gogora izan zen bertan, eta 7 tribu bakarrik salbatu. Okerrena zera da, tribu bakoitzetik lagun bat bakarrik gelditu zela, azer komeria. 7 lagun bakarrik gelditu zela, hain baso handia, eta 7 elkar ikusezin. Fernando Bestetarraren askoak bezala, elkar ikusezin. Jo. Zuek, notzuk ziren, jakin eta zuen aurkeztuko egingo dizkizuegu. Hona hemen lehengoa. Ikusten duzuen elementu hau. Afrika iparraldeko herrialdeetan bizi den tribuko azken kidea dugu. Tuareg tribua, Saharako basamortuan bizi da. Orain, bigarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Afrika iparraldeko herrialdeetan bizi den tribuko azken kidea dugu. Bakongo tribua, Kongon bizi da. Orain, hirugarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementua, Afrika hegoaldeko herrialdeetan bizi den tribuko azken kidea dugu. Moskimano tribua, Botswanan bizi da. Orain, laugarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Angolako lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu. Herero tribuko kidea. Orain, bosgarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Afrikako lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu. Tanake tribuko kidea. Orain, seigarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Sudaneko lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu. Atzoli tribuko kidea. Orain, 7garrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Namibia iparraldean bizi den tribuko azken kidea dugu. Umba tribuko kidea. Horrela, Afrikako erregea, norote zen eztabaidan hasi zirenean zazpi. Aizue, zer egiten duzuen nire lurretan? Aizu, nire lurretan nago, ni naiz Afrikan agintzen. Baina, nondik atera duzu txatxukeria hori? Argi dago, nik agintzen dudara hemen. Kontoak dirudizue, ni izendatuko naute Afrikako erregea. Izendatuko zaituztela, ba ez dakizua nor. Ni uste dut pozazpioak bakarrik bizi garen hemen. Beste guztiok, gerran indira. Indira egin ditugu hobeto, sanda. Horrela da, nila familia guztia egin duzuen. Zuek denok zareten hitzaileak, inaren nahiaren guztiak hil dituzuen. Zureak bakarrik ez, nireak ere bai. Afrikako erregea nor izango den gure artean erabaki behar dugu. Dudarik ez dago, bakoitzak bere burua aurkeztuko duela, hautagai gisa guztiok bere tribua maite baitu. Ba hori erabakitzeko lehia bat egingo dugu. Zeratako lehia, berriro borrokan hasi behar gara, nire aurka jai duzue. Nire kontra ere bai, 500 Afrikatik gora egitut nabranko eta altxioekin. Nik ere ez daukat arazorik berriro borrokan egiteko, sasoi bietean nago. Nik ere, Borroka egingo dugu, bai, baina ez borroka fisikoa. Poesiazko borroka baizik. Zer? Entzun duzuena bezalaxe. Poesiarik hoberena errezitatzen duenak irabaziko du. Harritzekoa izan zen, arren guztiak ados iritzu ziren Tuareg tribukoak planteatu zuenarekin. Hala ere, beraiek nolakuntzaileak ziren ezagututa, poesiaren kontu horrek ez dakit funtzionatuko ote zuen. Kontuak kontu poesieka errezitatzeari ekin zioten. Afrikako erregea nor izango zen jakiteko. Bigarren estena, poesia lehiaketa. Tuareg, desertuko lurretan, inoiz ez elurretan. Eguzki berotan blai, galdu ditut mila nahi. Tuareg, gainean mila zapi, barrutikan bizaki. Biziraupen alege, Neu Afrikan, errege!
Kongokoa Kongo, bizirik dut iraungo. Nire makil eta aizto, hil ditut hainbat gaizto. Gorputza dut arrizko. Borrokarako adorez, ibaiak aldatu dira kolorez, isuritako odolez. Ni Kongokoa Kongo, errege naiz izango! Moskibano bakarra. Hor nire deiarra, nilaukat indarra. Neure, alkusta gezi, bihurtzen naiz berezi. Aurkaientzat ezin, eraktuaz gezi. Aurkaientzat naiz, neurekin eman duaiz. Afrikako errege izango naiz! Nik hartu dut labana, hil denak, banan. Afrikako lurretan barna, erregetara narama. Erero, ni egongo naizero, errege izan ta gero. Ni nahi izanak hil, nire lantzarekin, danak hil. Defenditzen dut nire lurra, zuei emango dizuet egurra. Hori gauza ziurra, nire abaiet karekurra. Belaunikatuko zarete deno, hemen aurrean zaudeteno. Ni nahi zagintarik, Afrikako lurretako mirari. Ni nahi danak hil, nire lantzarekin danak hil. Atxoli, hor nire lema, ni nahi triburik onena. Timbalen zuen euskorra, eraso zerkia horra. Ni nahi zaukari gogorra, azkarra eta bizkorra. Afrikako altxorra, ni ez banaiz ilieskorra. Atxoli errege izango zera, goro txekin batera. Umba, hain oiu, altxa makilla. Umba, hola ditunez nire kideen bila. Erentu zuen denak, nire kideen maitena. Izuririk odora, ez uste gartatxerik inora. Jokoan dago ogorea, defendatuko dut neurea. Umba, hain oiu, altxa ukabila. Umba, indatxoena gailendu dadila. Hirugarren estena, azken borroka. Baina poesio honena, norena izan dute zen, eztabaidatzen hasi zirenean, hori ziren komeria. Ez zekiten pertsona bezala portan, eta jakinekoa zen, guztienek nola bukatu behar zuena. Nire poesia izan da denetan onena. Bai zera, nire poesiak asko zer unkigarriagoak ziren. Ara bestea, nire ziren bihotza, iristen ziren hori ezakoa. Bihotza, inor bat daukaga hemen bihotzik, adi dago ez gaudela dozkariko. Nik badakit nola bukatuko dugun. Nik ez gaitze! Karra, gora txori! Bata! Laugarren estena, animalien aurkezpena. Horrela, euretako inor ezen bilakatu Afrikako errege. Baina, hau guztiaren amaitzen dela pentsatzen alduzue? Ez noski! Afrikan, gizakietan animaliak ere bat zeuden, eta eurek ere noski Afrikako erregezan hil zuten. Horrela bertan bizitzen zazpi animaliak azaldu ziren. Kaixo, ni elefantea naiz! Kaixo, ni jirafa naiz. Kaixo, ni lehoia naiz. Kaixo, ni igala naiz. Kaixo, ni pirimina naiz. Kaixo, ni zebra naiz. Kaixo, ni lotoka naiz. Urgarren estenan, animalien arteko lehia. Animalia guztiek Afrikako erregezan nahi zutenez, bakoitzak bere doainak asetzen hasi ziren. Lehenengo, elefantea hasi zen hizketan. Dizka naiz Afrikako erregea, trompa ziego galako! Ni naiz animalia polita, indartsua baita ere, dudarik gabe ni izango naiz baso ontako errege.
Elefante jauna, zuekin zara izan Afrikako errege, oso balgarra zarelako, nizu baino, lepo luzean dako, ni izango nahi Afrikako erregina. Eporika luzena dauka, hemengo jirafa honek, eta nire lepoa mugituz, zentzere egin dezake. Baina ondoren, jirafari loiak erantzun zion. Jirafa Andrea, zu ezin zara izan Afrikako erregina, zu iztaritxarra zara, ni izango naiz Afrikako erregina. Honetan ni izango naiz, errege egokiena, lehoia dudarik gabe munduko iztari honena. Jauna, zu gazteria zara Afrikako erregina esateko, gainera izartak egiten ditut. Izan honetan Afrikako erregina. Igerianik egin dezaket, arraintzo baten antzera, gainera salto egin dezaket, harri bat ezki bestera. Baina ondoren, irrari tximinoak erantzun zion. Irrari Andrea, zu ezin zara izan Afrikako erregea. Zure saltoak oso txikiak dira, handiagoak dira, nahi izango nahiz Afrikako erregea. Saltoa handiak egin dezaket, nahi tximino mundiala. Gainera zutik egon naiteke, gizakia bezala. Baina ondoren, tximinoari zeulak erantzun zion. Tximino jauna, zu ezin zara izan Afrikako erregea, zu beti saltoka eskian zabiltza, hemen ez dago nintzen zuen margotuta inoz. Tximinoa da oso itxusia, hori gauza nabarmena, dauzkadan margotxuri betzekin, heroinako itena. Segarren estena, dordokaren oskolaren botere magikoa. Baina ondoren, zebrari eta beste guztiek dortokak erantzun ziren. Zebra Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Tximino jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Igel Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Leoi jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Jiraf Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Elefante jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Orduan, nori izango da Afrikako erregea? Jolok Andrea, zu ezin zara izango behintzat. Zu, elbelgia zara Afrikako erregina izateko. Bai, eta gainera zitxizia zara. Gainera gabetu zuek bestan gora egoten. Eta zure eskola esatxuri betza, ni asko zure politagoa nahi. Arrazoia daukazute. Ni ez naiz izango Afrikako erregina. Inoz ez da izango Afrikako erregea. Neno berdin aginduko dugu. Ez! Ez gaude ados! Dortokaren ideia oso ona zen. Denek berdin aginduko zutela eta Afrikan ez zela erregirik izango proposatu zion. Baina beste animaliak ez zeuden ados. Hala ere, dortokak Mario zeraman bizkarraren gainean. Bere bizkar gaineko etxeak botere zuganek zituen, ikus eta zuen. Nire etxea pasako diet, denei banaka jakina. Orduan denek izango dute nire iritzi berdina. Horrela, bere etxea banan pasazien beste, oskolaren magen, banan pasazien. Hainbeste
Afrikan ez da erregerik egongo. Denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Oso ondo, orain erabakia ospatzeko, denok bertso bat abestuko dugu. Baso kontako animaliak oso pozik daude bai, gu azkenean izango gara batera bizitzeko gai, erabaki bat hartu behar bada, irekiko dugu lasai, eta horrela biziko gara, denok pozik eta alai, eta horrela biziko gara, denok pozik eta alai. Tortokan naroa kano da. Zerren elkarin zazpi da. Diminoa jolitatu kabea da. Zerren aire zuiba da. Leonan nazen zelba da. Zirafa izlazote da. Eta elefantea peso alkoholio da. Guaren maneska izeta da. Bakongo Mario Dali da. Bestimenua Azera Regi da. Herero Martín Sevilla da. Danakil Mikel Amunderain da. Atzoli David Carrillo da.